<laughs> Lupe! Oporreko nahi indizute. Ama. eta biok, elkarrikin bizitza erabaki dugu ondoko txean. Txantxetan nabil! Ospa! Ama... Zerriok Andrearen atzetik. Ama, ama, Hama, zer dutu? Ez gaude hemen, baina hor doan bai, pare parean. Ikusi oso zein azkaretorri garen. Baina ez du gauza bera, hor bizitzea, atearen beste aldean edo hemen, nire ondoan. Bueno, dena dela, zuek lazai, eh? Oituko naiz. Zagertatzen zaile ba, nire giltzei. Jarrita utzi dituzu, Hago ez da posible, Xabin. Zure amarekin bizi beharko genuke. Ez dakizu zein pozik nagoen zuri ondo, amor. Ez ni baino gehiago. Guk ere... Bakarrik egoteko kaukerak behar dutugu. Zesta nahi duk. Enbarazu egiten dizu edala? Balkoian itxita geratu naiz. Ez naiz etxean sartu. Bale, lasa, eh, banoa. Pizaguriak gamorratzen dago. Xabi! Zeiten duk hor garrazika! Ez naiz naiz balkoiko balkoikoatea itxita dago. Baldarra izbenetan! Baldarra, zuk itxi azuta! Bazaitu zaitez ebe ingoz! Ez dezu ikusten dia zein nagoela! Lupe, zu ez zartu! Amaz hemen arteko kontua da! Nigatik hor konpon! Como si la sangre llega al rio, vale? Azerretu egin dela, ezango nikek? Hala maten du, bai? Eh?